pare bat aste, Ukraina eta Errusiaren arteko guda hasi zen. Baina zoritxarrez, ez da gaur egungo gatazka bakarra. Siria, Palestina, Afganistan eta beste bat. Aski da! Guda horietan milioika eta milioika pertsonen bizitza arriskuan jartzen da. Berriotxoa, bakearen aldeko ikastetxe bat dela adieraztea gustatuko litzaiguke. Eta horregatik, aldarrikapen gisa Janski Bech Barkatxa proposatzen du. Nos gustaría que este gesto traspasase los muros del colegio. Por eso os invitamos a participar en esta iniciativa por la paz. Así que cada jueves, a partir del 17 de marzo, acudiremos al colegio con una prenda negra en solidaridad con aquellos pueblos que estén viviendo algún conflicto. Berriotxoa, Bakearen alde!